Eguzkibegi ikastolako ikasleak gara eta proiektua automatikoki argiak izetzen dituen eta matatzen dituen tankea egitea izan da. Tankeak argi detektore bat darama. Eta honek iluntasuna nabarmentzean argiak izetzen ditu. Argia nabarmentzean aldiz argiak amatatzen ditu. Argi detektorearen funtzionamendua LDR-ak argitasuna detektatzean resistentzia txikia du. Eta honek ez du transistore aktibatzen. Iluntasuna detektatzean berriz LDR-ak transistore aktibatzen du. Eta honek RLA. Honekin bonbiak pizte. Horrez gain, tankeak aurrera eta atzera egiten du.